Ingo duen etorkizun bat, eta gure ingurunea zainduko duen etorkizun bat. Zorionez, Mugimendu feministak greba feminista orokor batera deitu du zaintza eskubidearen alde, hain justu zaintza eredua eraldatzeko beharra aldarrikatzeko eguna dugu gaurkoan, eta halaxe egiten ari da Euskal Herriko mugimendu feminista martxoaren 8ko mobilizazioetan. Euskal Herriko auzo, herri eta hiriburu gehienetan deituak dituzte manifestazioak eta kaleak hartzeko eta batzeko deia egin dute. Horrela, zaintzarako eskubidea izango da gaurko mobilizazioetako ardatz nagusia, baina mugimendu feministak adierazi du bihartik aurrera ere lanean segituko duela horren bueltan. Otsailean abiatutako borroka dinamikari jarraiki, denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua jarri du martxan, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz herri jorratzeko. Feministek salatu dute historikoki emakumeek hartu izan dutela zaintzaren pisua, eta hori ez dela inoiz lan gisa aitortu. Gogora ekarri dute gainera, feminismoak aspaldi azaleratu zuela zaintzalanen merkantilizazioa eta privatizazioa. Izan ere, zaintzari zentraltasuna ukatu bazaio ere, kapitalismo patriarkala horren irabaziekin aberastu egin dela nabarmendu du mugimendu feministak, eta horren arrazoia estruktura patriarkal eta kolonialetan oinarritzen den kapitalaren sistema metatzailea dela nabarmendu. Eguerdion guztioi 12:30 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Emakumeon nazioarteko eguna dugu gaurkoa, eta dena aldatzeko zaintza eredua eraldatzeko aldarriari heldu dio martxoaren 8 honetan Euskal Herriko mugimendu feministak. Hain justu egoerak gainezka egin duela uste du mugimendu feministak. Adierazi legez, kolapsoa ez da krisi bat mendebaldetik, iparralde globaletik hartutako erabaki heteropatriarkalen, imperialisten, neoliberalen, arrazisten eta ijituen aurka multzo oso baten jarraipen logikoa da. Hala, zaintzaz hitz egitea, gorputzen, lurraldeen eta herrien arteko independentzia loturak jostea eta saretzea dela iritzi diote. Horren aurrean borroka artikulatu bat planteatzen dute gaurtik aurrera greba feminista orokor baterantz. Aldarria eta borroka da feminismoaren zentralidadetako bat, eta horregaitik nahi duguna egin da bide bat eraiki, bide komun bat beste eragile batzuekin, eragile sozio-sindikalekin, eta greba guretzako bada tresna bat, bada langileontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, berre irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, bide hori eraikitzen prozesu honetan, eta martxoaren 8 bada beste borroka egun bat guretzako, eta guretzako aurton bada inflexio puntua, bada gai hau zentralitatea hartzeko eguna, eta momentu honetan horretan gaude, borroka egun bat bezala irudikatzen, eta ez jai egun bezala. Premisa horri helduta hainbat manifestazio egingo dituzte gaur Euskal Herri osoan, adi deialdiei.
Aipatu bezala, goizetik abiatu dituzte mobilizazioak Euskal Herri luze eta zabalean, eta horiei heltzeko Bilbon dugu Aiara Deurreta kazetaria. Kaixo, Aiara? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira aipatu dugunez, zaintza lanak emakumeen aurkako indarkeriaren ardatzetako bat dira, eta hori da mugimendu feministak hain zuzen ere jomuan jarri duena gaurko egunean, zaintzaren merkantilizazioa salatzeko eta zaintzaren eskubide kolektiboa alternatiba gisa proposatzeko. Goizan zein arratsaldean protestak antolatu ditu Bilbo feminista saretzen taldeak, eta zu goizeko protestan izan zaren zuzen ere, ezta? Zer duzu hor nabarmentzeko? Bai, horrela da, zaintza eredua eraldatu dena aldatzeko, aldarri horri helduta mobilizazioak egiten ari da mugimendu feminista, eta mobilizazioiek egiten jarraituko du egun osoan zehar. Izan ere, zaintza lanak erdigunean jarri ditu Euskal Herriko mugimendu feministak, eta goizean Bilboko Arriaga Antzokiaren atarian protesta egin du Bilbo feminista sareak, eta bertan greba batera deitu dute mugimendu feministako kideek. Izan ere, zaintzaren eskubide unibertsala exigitzeko eta zaintza negozia izateari usteko aldarrikatuko dute greba egun horretan. Egia da, momentuz ez dutela data zehatzik zehaztu, baina M8 gaurko eguna lehenengo urratsa izango dela argi adierazi du mugimendu feministak. Izan ere, 2018ko greba orokor feminista errepikatu, bikoiztu eta indartu nahi du mugimenduak. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi, ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu, eta zaintza horiek negozio izateari ustea. Horregatik, greba feminista orokor baterantz goaz, eta gaur martxoaren 8 lehen urratsa da. Beraz, arreta zaintza lanetan dugula gaurko egunan protagonismo berezia dute sektore feministatuetako beharginek. Horietako asko gainera greban dira une honetan, zein da egoera, Aiara? Bai, horrela da, sektore feministatutako milaka emakumezko behargin protagonistak izaten ari dira egun honetan. Izan ere, hilabeteak daramatzate kapiaren araberako soldata igoerak eta hitzarmen propioak aldarrikatzen. Zaintza lanak aipatu dugun bezala jarri ditu Euskal Herriko mugimendu feministak erdigunean gaurko egunean, eta gaurko egunean ere Bizkaiko sare egoitzetako langileek, etxez etxeko laguntza sektoreko beharginek eta madres mercenariasekoek greba eguna dute. Eurek euren lan gatazkan instituzioei erantzunkizuna exigitzen diote. Izan ere, gaurko egunean instituzioek berdintasunen aldeko mezuak zabaltzen dituzte, baina salatu dutenez euren lan gatazketan alde batera begiratzen dute. Gure egoera, azkenien oin momentuen, feminizatua gauz totalmente, eta soldata arrakala bakarri, feminizatuek eta maskulinizatuen artien, 100% da. Orduen gure sektorea guztiz afektaude dago horretan. Eta ointzen momentuen gure lan hitzarmena blokeaute dekogu, diputazio bestalde batera bide begiratzen dau eta ez dozku kasurik egiten, eta azkenin egoera guzti hau da privatizaute gauzelako, eta ezin da, zaintzak ezin diezekule egon privatizaute. Daramate 7 urte sinatu gabe hitzarmena. Orduana borroka hasi zen, orain dela 7 urte, gero pandemiarekin moztu egin zen, eta orain pandemia eta gero berriro zabaldu da negoziazioa, eta patronaren jarrera berdina da. Eserrez eta orduan berriro greba egunak etorri. Ez daukagu hitzarmen propiorik eta monjek ez dute konbenio estatala hobetu nahi. Egoera prekarioan, soldata prekarioa, lan baldintza prekarioak, dana txarto. Horrela, hainbat sindikatuk ere protestak antolatu dituzte gaurko egunerako, esaterako elak manifestazioa ditu du Bilboko Campos Elíseos antzokitik abiatuta. Zer da aldarrikatu dutena, Aiara? Bai, horrela da, 12etan abiatu dute manifestazioa Campos Elíseos antzokitik, eta zaintza lanak aitortzea, lana eta denboraren berrantolanketa eta ongizatia irabazien gaitik egotea aldarrikatu du gaurko egunean ELA sindikatuak. Gainera manifestazioa egin aurretik batzarra antolatu du sindikatuak feministak garelako publikoaren alde lelopean. Eta ELAk argi du zaintza sistema publikoa izan behar dela eta zaintza lanak gainera duindu behar direla.
zerbitzu publikoak privatizatzen direnean, zaintzak azkenean arlo pribatuan gelditzen dira, hau da, emakumeen feminizatzen dira eta prekarizatzen dira eta emakumeen gain gelditzen dira. Eta zaintza lan horiek gainera, aldarrikatzen dugu, partekatu behar direla, inkluso eremu ez profesionalizatuetan, ez? Zaintza sistema, hortaz, zaintza sistema publiko doan, duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du elak, eta zaintza lanek, ezin direla gelditu esku pribatuetan eta ezin dira negozio izan, ez? Eta bestaldetik konexioarekin bukatzeko Aiara eragile, sozialak eta sindikatuak aipatu ditugula erakunde politikoek ere iritsi diote martxoaren 8-ari. Hor, Bilbon esaterako udalak berdintasuna esparru guztietan bultzatzeko konpromisoa hartu du, ezta? Bai, horrela da, instituzioek ere agerraldiak egin dituzte eta 18 honetan Bilboko udalak konpromisoa hartu du politika indartsuagoak egiteko emakumeek estamentu publiko eta pribatuetan parte hartzea eta alduntzea sustatzeko. Izan ere, emakumeen nazioarteko egun honetan Bilboko udalak agerraldia egin du udaletxean eta udelek egindako irakurketarekin bat egin du. Irakurketa testua barkatu irakurri dute, zinegotziek eta alkateak, eta gainera, bai zinegotziek, bai alkateak, dei egin dute mugimendu feministak arratsaldeko 7:30 antolatuko duen manifestazioan parte hartzeko. Ondo da, Aiara, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta ondo segi. Eskerrik asko zuei. Eta erakunde politikoak aipatu ditugula Eusko Jaurlaritzak herritar guztiak animatu ditu berdintasunarekiko konpromisoa egunero modu publikoan eta aktiboan adieraztera eta bereziki emakume nazioarteko egunean martxoaren 8-aren harira adierazpen instituzionala irakurri zuen atzo Nerea Melgosa berdintasun sailburuak gobernu bileraren osteko prentsaurrekoan. Testuan Eusko Jaurlaritzak dio berdintasuna sustatzeko duen konpromisoa berretsi nahi duela, ez bakarrik zeharka Jaurlaritzaren barruan, baita euren herriko gainerako erakunde eta gizarte eragileekin elkarlanean arituz ere. Aurten Eusko Jaurlaritzak Aldundiek, udalek eta emakumeak gora kanpainarekin bat egin dute, elkarrekin gizartari mezu bat helarazteko. Emakumeak behar bezala prestatuta daude, gaude. Euskadin goi mailako ikasketak dituzten pertsona guztien ia 60% emakumeak dira, gara. Beraz, emakumeok duten ahalmen guztia berdintasunaren garatu ahal izatea behar dugu. Justizia sozialagatik behar dugu, baina baita gizarte hobe bat eraikitzeko. Horrela ikuspegi anitzagoa, aberatsagoa eta osoagoa izango baitugu. Gizartea osatzen duten pertsona guztiak ordezkatuko dituena. Aipatu bezala Aldundiek ere heldu diote Eusko Jaurlaritzaren kanpainari, beraz beste lurraldetan bezala Gipuzkoan ere Foru Aldundiak erakunde adierazpena onartu du emakume nazioarteko eguna dela eta Udane Arbeo kazetaria dugu pantailaren beste aldean Donostiatik. Kaixo, Udane. Kaixo, eguardion. Baina Gipuzkako, bai esan. Ez horixe aipatutakoaren aritik Aldundiak berdintasunaren alde lanean jarraitzeko konpromisoa berritu duela eta ea badakizunez, zehazki zer den zabaldu duen mesua. Baina, zuk esan bezala Gipuzkako Foru Aldundia martxoaren 8 dela eta adierazpen instituzionala onartu du eta horretan gizonezkoen eta emakumezkoen berdintasunaren aldeko lana eta konpromisoa berretsi du berdintasun politikak elementu garrantzitsutzat joz. Testuinguru horretan Nerea Isasi berdintasun zuzendariak azpimarratu du lehentasunezkoa dela emakumeen lidergoak sustatzea, ikuspegi feminista gobernantzan txertatuz eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatu, zentzun dezagun. Martxoaren 8 honetan, emakumeen nazioarteko egunean, lehentasunezkoa da emakumeen lidergoak sustatzea. Ikuspegi feminista gobernantzan txertatuz eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuz. Era berean, berdintasun arloan erabakiak hartzean, emakumeen parte hartzea areagotzeko baldintzak sortzearen alde lan egin behar da. Emakumeen parte hartzea ikuspegi askoz ere zabalago batetik ulertuz. Emakumeek erabakiguneetan parte hartzeko dituzten baldintzak aldatuz.
Horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere eskumenen esparruan, emakumeen lidergoa bultzatzeko eta beren bizitzak autonomiaz zuzentzeko eta bizitzako esparru guztietan berdintasunean parte hartzeko aukera emango dieten baldintzak sortzen aktiboki laguntzeko konpromisoa hartzen du. Lehentxeago Bilbon sindikatuek antolatutako mobilizazioz aritu gara eta Donostian ere izan da protestarik ez daudane, besteak beste emakumeen nazioarteko egunaren arira LAB sindikatuak mobilizazioa deitu du, privatizazioa zaintzeko langileon miseria, langile publikoak gara lelopean zer gehiago dakigu. Bai, alaxea goiz partean zehar Euskal Herri osoko hirietan deitu ditu manifestazioak LAB sindikatuak, zaintza krisiaren ondorioak agerikoagoak direla salatu dute, zaintzaren sektorean dagoen arrakala salatzaz gain, zaintzaren arloan lan egiten duten horien lan baldintzak eskatu dituzte. Donostiaren kasuan ehunka emakume bildu dira, bulebarren ekin dioten manifestazioari eta honaino Gipuzkoako Foru Aldundiaren egoitzaraino etorri dira. Hemen bertan idatzi bat helarazi nahi izan diote Gipuzkoako Foru Aldundiari esan bezala, sektorean dauden arrakalak eta lan baldintzak eskatuz, baina atea ertzainak itxita izan du, herritarrei sartzen utzi diete, baina labeko ordezkariei ateak itxi dizkete eta tentsio unea sortu da. Hemen ikusi ditzakegu lurrean pegatinak josi, pegatinez bete dutela lurra, eta beren idatzia ez dute lortu Gipuzkoako Aldundiari helaraztea, baina jendartean hemen aurrean kaleetan behintzat adi adierazi dute beraiek nahi zutena eta lan baldintza horiek hobetu nahi dituztela aldarrikatu dute. Zaintzan krisian gaudela esaten deun hontan, gurek arreta jarri nahi izan dugu zaintza sektoreko langileen egoeran, bereziki egoera prekarioa pairatzen duten langilek dielako, eta gure ustez zaintza denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizarte hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan barko lieke, ez? Eta gaur egun zaintza instituzio politikok, alderdi politiko konkretu batzuk privatizatzea erabaki dute, eta horren aurren ikusten nahi gean nola enpresak negozioa egiten nahi dien eta langileen eskubideko kertzen die eta baita zerbitzua ere kaskartzen da. Mobilizazioa korrela gaurko egunen gogoratu behar dugu zaintza dela lerro nagusienetako bat, pertsona guztien ongizaterako eta jarduera sozial naiz ekonomikoari eusteko ezinbesteko lana baita zaintza. Bera, gogoratzekoa da horretan ere etxeko konfinamendua iritsi zenean nabarmena izan zela zaintza lanaren krisia, eta arrakala hori ordea lehenagotik dator eta oraindik ere gizartean dugun arazo larrienetako bat da udane. Bai, alaxea, sindikatuez eta herritarren deia, aurten, bilgune feministaren deia ere, alaxea da, zaintza jarri dute lehen lerroan eta bertako lan baldintzak eskatu dituzte erdigunean jarriz, izan ere emakume adindu askoren errealitatea da, askorek etxean zaintza lanetan egin dute lan, baina soldatari gabe eta beraz kotizatu gabe. Ikus dezagun jarraian analizi txike bat. Zaintza lana pertsona guztien ongizaterako eta jarduera sozial naiz ekonomikoari eusteko ezinbesteko lana da. 2020an etxeko konfinamendua iritsi zenean agerian gelditu zen sektore honetan zegoen krisia eta zaintza sostengatzeko ezintasuna. Arrakala horiek ordea pandemiaren aurretik ere gurean ziren. Historikoki emakumeok egin ditugu zaintzaranak ez genetikoki hobeto emate zaigulako. Esan nahi dut ez, hor dago atzean karga simboliko handi bat, non besteen ardurak edukitzeak beti kartzen duen, besteen zaintza edukitzeak kartzen duen, esango dugu, altruismo bat, bondade bat, eta atera egiten zegu, ezin da horrutzi, eta hori gezurra da, esan nahi dut, hori ere izan lehike, eta maitasunarekin zaindu daiteke, baina zaintza da, oinarrizko superbibentziarako beharrezkoa eta ezinbestekoa dugun zerbait, ez? Jan egin behar dugu, garbi egon behar dugu, besteen beharra daukagu, eta, klaro, askotan ematen du, ez? Baina, ni gustora zaintzen dut ez dakin hor, ederki, ezin hobetu, baina beste batzuk ez? Hildo horretan zaintza artegunan jartzeko beharra feminismoaren aldarrikapen nagusienetako bada, eta urte batzuk badira zehar lerro horretan pitzatutako arrakalak zabaltzen eta sakontzen ari direla. Azpikontratazio barik,
Era berean, andra migratuentzat aitortza politikoa, soziala eta laborala eskatzen dugu. Esklabotza baldintzetan bizitza sostengatzen dutelako. Eskatzen dugun sistema aldaketa soilik gertatuko da mugimendu feministak aldaketarako eta borrokarako motorra izaten jarraitzen badu. Eta zaintzaren krisi honen erdian emakume adindu askoren errealitatea da urte asko eman dituztela lanean baina etxeko lanetan. Hau da soldatarik izan ez dutenak eta beraz kotizatu ez dutenak. Emakume pilo bat lanean egin dute lan, eta lanean egin dute bere euren etxien. Seme-alabak eta gizonak bier bat zen hori bakarrik ez egola sartuta, pues en el famoso PIF. Horretaz, gertatu da, adinetara heltzen zarenean, espazaregon bierre egiten enpresa batetan, erdako zula pensioa zehozer kobratzeko. Desoreka hori gainditzeko gizonezkoak, emakumezkoak, erakundeak eta gizartea bera zaintzarekin konprometitu behar dira. Bada, honekin hemen utzi behar dugu konexioa Udane, esker mila eta hurrengora arte. Bai, mila esker zuei. Oraindik zabala da Arrakala Euskal Autonomia Erkidegoan erretiratuta dauden andren 173 txiuren pentsioak 1.000 eurotik bera dauden, gizonen kasuan 26,6 bakarrik kobratzen dute hortik bera. UGTrenak dira datu hauek. Izan ere astelenean aurkeztu zuten genero Arrakala neurtzeko urtero osatzen duten txostena eta 2022an zenbait adierazle hobetu arren oraindik emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunak oso handiak direla ohartarazi zuen sindikatuak. Soldata desberdintasuna adibidez, 5.914 eurokoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hain zuzen ere, soldata berdintasunaren alde borrokatzen dutela aldarrikatu dute asteon pentsiodunek. Lanbera edo lan baliokideak egiten direnean, soldatek berdinak izan behar dutela onartzeagatik. Lan feministatuen gutxi espenarekin amaitu behar dela gehitu dute eta soldata arrakalak emakume langile pobreak eta erretiroan diru sarrera prekarioak dituzten adineko emakumeak sortzen dituela. Bide batez Euskal Herrian 1.000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak. Gainera gaur egun pentsiodunak diren emakumeen belaunaldiek denboraren zati handi bat bizitza mantentzen ematen dutela gogoratu dute. Horregatik guztiagatik eta benetako berdintasunaren aldeko borrokaren esparruan emakume pentsiodunek martxoaren 8ko manifestazioetan parte hartzeko deia luzatu dute. Eta pentsio ez gabiltzala Ipar Euskal Herrira begira jarri behar gara une batez, izan ere erretreten erreformaren kontrako greba eta manifestazio giroan iritsi da martxoaren 8 lurraldera. Harira sindikatuek adierazi dute erretreten erreformarekin emakumeak izango direla lehen kolpatuak. Erreformaren kontrako mobilizazio jendetsua egin zuten hain zuzen ere atzo Ipar Euskal Herrian, Frantziako gobernuak atzera egin dezan dena geldiaraztera deitua zuten sindikatu nagusiek eta erantzun handia izan zuen greba mugimenduak. 11.000 pertsona elkartu ziren goizean Baionako kaletan eta 100 pertsonak manifestazioa egin zuten arratsaldean Donapaleun. Gaurko egunean berriz Tarnoseko portua blokeatu dute ikusi. Eta gurera bueltan martxoaren 8arekin abiatu da Berria FM podcast feministaren ziklo berria. Bi gidari berri ditu, Usu Errei eta Ane Eslaba. Eta hain justu podcast berritua zaritzeko kameraren beste aldean dira biak. Kaixo bikote.
Kaixo, eguerdion. Aupa, eguerdion, tira, ezer baino lehen, zorionak bioi zeren eta dagoeneko plataformetan da podcastaren lehenbiziko atala, ezarete gutxetik hasi alere berritasunekin badator saioa eta ala dirazi izan duzue orain artean, konta iguzue zerekin aurkituko garen aurrerantzean berria FM podcast feministan? Bai, eguerdion, mi esker, lehenik eta behin, zerekin egin dugun topo podcast honetan, nik uste balioko digula, 15ean behin aipatu duzun bezala, pausa txiki bat egiteko, ez da, aktualitateak ezinbestean garamatza halako zurrunbilo frenetiko batera, ez da, eta albisteak pasatzen dira batzutan oharkabean, ez da, halako abiadan izanik, eta uste izanen dugula aukera 15ean behin eseri, eta patxaz aztertzeko gertatutakoak, hitz egin behar direnak eta besteak asko ikuspegi feministatik. Ez du esan ikuspegi feminista edo podcast feminista dela esateak, ez du esan jakina soilik tratatuko ditugunik martxoaren 8 buruzkoak, titularan emakume hitza duten gaiak, ez da uste dugu, imaginatu igual ez ditugun, baina imaginatzen ez dugun arren gai guziak edo asko behintzat tratatu daitezkela ikuspegi feministatik, beraz hori helburu. Eta ikuspegi feminista bera, aipatu zula usue, nola helduko diezue podcastaren helburuei? Bai edukiak, bai ahotsak askotarikoak izan daitezen saiatuko gara, eta formatuetan ere aniztasuna bilatuko dugu podcastak, audioak ematen dituen aukerak baliatuta. Hala beti hasteko usuek jada aipatu du pixka bat, baina azken 2 asteetako albistei erreparatuko diegu, hori beti eginen dugu, eta hori izanen da nolabait tarte finko bakarra. Ondoren eduki eta hots ugari jasotzen saiatuko gara, beti ere aktualitatea ardatz hartuta eta begirada feminista batetik. Eta orokorrean ez dira izanen saio monografikoak, dinamismoa bilatuko dugu, eta biren artean egiteak ere horretan lagunduko duela uste dugu. Eta horrekin lotuta aipatu dugu lehenago ere ez, sarean dela dagoeneko azaldu duzuenaren lehen froga bat. Oraindik entzunez duenarentzat barkatu, zer dakar martxoaren 8ko saio honek? Bai, arekin dakar nola ez podcastaren aurkezpena bera ez da, eta nolabait irudikatu dugu Maider Galardik orain arte egindako bidearen segida ere badela, ez da lekuko aldaketa bat izan dela. Bestalde, azken 15 egun hauetan, azken 2 aste hauetan gertatu direnak ekarri ditugu podcastera, aipatu ditugu titular batzuk, datu esanguratxo asko ekarri baitituzte albisteek, eta gero nola ez ezinbestean martxoaren 8 buruz, ez da. Aprobetxatu dugu martxoaren 8ak egunak berak duen simbologiari erreparatzeko, egin duen ibilbideaz hitz egiteko, eta gaur egungo erronkez ere bai. Eta, uste dut notizia esan izanen duzuela, ez da, honezkero, greba batera deitu dute udazkenerako, mugimendu feministako kideek hori ere izpide, eta arekin batera, zurik eta morea zer hitz egin dugu, eta nik uste dut horrek ere ematen diola harako, zorroztasun bat ere podcasteko saio honi, kritiko aritu garelako ez da, egunan mueltan dagoen garbik eta more horri ere, eta gero, bestalde, jakina zaintzaz ere hitz egin dugu podcastean. Beraz, akaso elementu horiek ez da, hanek aipatu bezala, hainbat elementutako saioa da, eta hori guztiei erreparatu diegu, aliko bekien, zuentzat. Ez da, eta oraingoz, hasi berritan zer nolako harrera izan du egitasmoak berak? Oraindik lehen pausuak ematen ari gara, baina jada pozik gaude harrerarekin egia esan. Azken egunotan berria podcastaren fase honen iragarpena egiten aritu da, eta oroar jendea, entzuteko gogoekin sumatu dugu, eta mezu dezente jaso ditugu, beraz, oso eskartuta gaude. Horrek ere ardura puntu bat eta arduritasun puntu bat sortzen du, baina, gogotsu gaude jada podcastak bere bidea egin dezan, eta gainera, olako egun batean abiatzea, oso ederra da, ezen egun noberik hasteko. Eta bukatze aldera aipatu duzuelen ez, 15 egunean behin argitaratuko duzuela, konta iguzue apur bat ez, non entzunalko dugu, eta tira, dagoeneko aitzaki mordoa eman duzue podcasta bera entzuteko, baina zer esan entzulei?
Bai, 15ean behin kaleratuko dugu, asteazkenetan beti normalean lehendabiziko ordurako ja kaleratua izanen da, beraz, goizetik aditzen alko da. Batetik berria.eus webgunean bertan, antxe baitugu atal bat, ez da podcastei eskainia espreski, eta beraz, han izanen da entzungai, baina beste plataformetan ere bai, audio edukietarako sarean dauden beste plataformetan ere izanen da entzungai, eta bueno, nola animatu jendea aditzera, uste dut izanen duela tarte bat, ordu erdi luze batekoa izanen da, ez dakit aipatu dugun, gutxi gora bera, luzera hortan, izanen du ritmo dinamiko batean, nolabait ritmo arin batean, baina arinkerietan erori gabe, hori beti, zorrotz, izanen du tartea, behintzat, ahots asko aditzeko, ez dira bakarrik gureak adituko, eta uste dut denek merezi dutela, behintzat aukeratuko ditugunek, mereziko dutela bozgorailua, eta hortarako balioko du podcastak. Honekin hemen utzi behar dugu, informazio guzti honekin, hemen utzi behar dugu konexioan eta usue adizango gara eskuartan duzuen proiektura dudarik ez izan, eskerrik asko eta zorte hon ibilbide berrian. Mi esker zuei. Mi esker. Eta horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera, laster gara bueltan solasaldiari ekiteko, nola ez emakumearen nazioarteko eguna hizpidetzat hartuta ez zaitezte urruti joan. Zure txaientzako hasi garratza, gau ez argitzen duena, nahiz zenuen ura izango zera, hiru aldiz bihurriago, egandoan ukabila, ta soilik zuk kontinentean astiru, izan ez zenuen ura. Ne ustez, emakumeen posizioa gizartekiko. Eta emakumean egoera gizartean eta lanean dakaten injustizia eta. Azken finan berdintasuna, ez? Eta... Batez ere hori, azkenean, gure sozietatean ikusten diren, egunero egoten diren ezberdintasunei aurre egitea, eta emakumea behar bestela, behar den tokian egotea. Oraindik gauza asko daudela hobetzeke, ez dakit. Bai lan arloan, baina ez dakit, gure erlazionatzeko moduan, arlo guztietan, ez dakit. Bai. Argi dau oindo ez dauela gizonen eta emakumeen arteko bardintasune, orduen nik uste dut hori lortzea ezinbestekoa dela gizarte bardine eukiteko. Egun honek balizo dugu igerteko urtean zer igerten ez dugun hori, emakumeen dekon rola eta dekon funtzeskotasuna edo hori aldarrikatzeko egun honetan. Eta ere, mikromachismoekin ere bokatu behar dugu adibidez txikitatik, adibidez umeak neska panpina eta gizonak kotxea horrekin ere bukatu behar, ezkinean txikitatik inkubatu behar dira gauza hauek. Gauzak normalizatu, oraindik ez dira gauzak parean eta hori aldatu behar dugu. Ordu bata pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, martxoaren 8 dugu gaurkoa, beraz gaurkoan hizpide izango dugu emakumeon nazioarteko eguna, eta horretarako hemen dauzkanekin Zurine Rodriguez eta Laitza Argandoña. Ondo etorri. Eguerdi. Eta hasteko gainera konexio batekin ekingo diogu, izan ere pantailaren edo kameraren beste aldean dugu Naia Torraldai, Euskal Herriko mugimendu feministako kidea. Kaixo, Naia. Kaixo. Tira, hasteko goizunetako lerroburuari helduko diogu, izan ere mugimendu feministatik greba orokor baterako prozesua abiatu duzuen, konta iguzu zer den eskuartean duzuena? Prozesua ez da gaur hasten ez. Mugimendu feministatik zaintzen problematika egunean jartzeko ambizioa aspektutik daukagu. Jardunaldi feministetatik urten ginen ambizio batekin, agenda partekatu bat eraikitzeko ambizio eta horronka horrekin ez, eta horretan gemintzala pandemia batek harrapatu gintuen, eta bertatik sortu genuen bizitzak erdigunean koordinadora, jada ibilbide luze bate daukona, eta batez ere espazio horretan
diskurtso, teorizazio, hausnarketa ezberdinak konpartitu ditugu feminista ezberdinen artean, eta momentu baten beharra ikusi dugu kaleak hartzeko, esaten dugun eta aldarrikatzen dugun guzti hori kaleetara eta batez ere mugimendu feminista lokal eta feminist herrietan aktibatuta dauzen feministekin konpartitzeko, eta horretatik urteten da, prozesu honen ondorioak dela behar dugula, tresna bat ia da erabili gendula azkenengo greba feministetan, grebaren izaera hori berdefinitzea eta bestelako imaginario bat sortzea horren inguruan, eta uste dugu dela momentua ez bakarrik mugimendu feminista moduan, baino herri honetako beste eragile sindikal, beste eragile sozial eta beste eragile politiko batzuekin elkarre bide bat egiteko, eta horregaitzik akordio ezberdinak sortu nahi ditugu, eta akordio horiekin batera, greba orokor feminista batera ibilbide bat egin ulertzen dugulako jada badauzela, borrokan dauzen hainbat emakume, sektore ezberdinetakoak, eta guzti horreri bebai mugimendu feministatik aliantza bat eskaini nahi dugu, eta greba tresna, langilontzako dan tresna garrantzitsu hau izendatzea feminismotik eta bebai jartzea mahai gainean greba orokorra planteatzen dugula, ez dalako emakume den horren afera bat, baino mugimendu feminista osatzen dugun askotariko emakume ongandik urtetan dan proposamen bat badala, baino jendarte osoari zeharkatzen gaituen gai bat badala, zaintzena. Eta horren arira zuzen ere, zaintza sistema iraultzeko premia jarri duzue gaurko fokuan, orain hartan egin bezalaxe, zein daba mugimendu feministatik, zarri gurako litzateken zaintza eredua bera? Gure aldarrikapen zentrala bada zaintza eskubidea unibertsala izatea, eta horrekin batera zaintzaren bete beharra ere guztiona izan behar dela. Zaintzak momentu honetan privatizatuak, merkantilizatuak, feminizatuak, familizatuak, arrazaelezatuak dauzen honetan guk horri buelta bate emon gure dotzagu, eta batez ere negozio grin hori kentzea zaintzen erdigunetik, zentzu horretan bai ikusten dugu, dimentsio ezberdinak eta ulertzen dugu zaintzek erpin asko dituela eta oso konplexua dela, eta honetan importantea da, herri mailako eztabaidak eta herri mailako akordioetara heltzea, baina bai imaginatzen dugu alde batetik badagoela, dependentzia kasuekin lotura dekoiesen aldarrikapenak, bestetik haurtzaroan inguruko zaintzekin, baina baita be ulertzen dugu zaintzak badirela gure bizi osoan zehar guztiok behar dugun zerbait, eta zentzu horretan horreri heltzea bebai importantea da. Eta guretzako zaintza sistema batez berba egiten dugunien, egiten dugu berba alde batetik publikoak sostengatu bierre daben horretaz, unibertsaletasuna bermatzeko publikoak eta instituzioek hartu bier dabe ardura bat, baina baita be komunitarioaz, eta horretan bai askotan aldarrekatzen dugu batetik gizonek hartu beharreko ardura, eta momentu honetan argi esaten dugu, ez zaintzea badela privilegio bat egungo jendartean, eta horreri buelta bat emoteko behar dugula jendarte honen despatriarkalizazio prozesu bat kasik, Gabiz berbetan, hezkuntzan egin daiteken lan guzti horretaz, baina baita be gure familietan, baita be sare zabaletan zelan lantzen dugun zaintzaren afera. Eta horrekin batera, gainera martxoaren 8 arira atzerritartasun legearen derogazioa bera ere, mahai gainean jarri gura izan duzue? Bai, askotariko emakumeek, interpelatu gaitzue batez emakume zuri hoi, zaintzetaz berba egitiez, badela eztabaida eta aldarrikapen feminista bat, baina ez dela legitimoa horretaz berba egitiez badugun zentroan jartzen momentu honetan nortzuk zaintzen daben, eta
eta hori bat da ze gorputzek eta gorputza realizatu eta migratuek zaintzen dabe momentu honetan Euskal Herriko familiak, hau da, familiak ez direnean heltzen, esplotazio egoeratan nork zaintzen daben eta die eurek, ez? Eta zentzu horretan, hor badau atzerritartasun legeak dena gurutzatzen deu, eta atzerritartasun lege horrek kriminalizatzen eta zuzenean hiltzen dabezen pertsona horrek erdigunean jarri behar direla. Eta Euskal Herrian guk badakigu, ez? Askotan instituzioetatik ekiditzen dela gai hau, Espainiarre estatuan kudeatzen den eskumen bat delako, alan dabe, badago zer egina, diputazioetatik egin leike pila bat, udaletxeetan bebai badago zer egina, eta guk hortik interpelatu nahi dugu, ez? Eta bebai argi utziz, momentu honetan, zaintzen alorrean instituzioek badekoiela patronalaren irudi hori. Eta bukatze aldera nahia, ez, aipatzarren nola mugimendu feministak 2018ko eta 2019ko greben bidez plazaratu zuen zaintzaren diskurtsoa, bera hori mugarria izan zen dudarik gabe, eta orain eskuartean, ez, edo egikaritu nahi duzuen greba horrek, ez, zer suposatuko du? Bai, guk egin dugu zan greba feminista horietatik valorazio oso handi bate atara gendun, ez? Mugimendu feministak eta Euskal Herrian mugimendu feministak eukon indar horretaz arregon bier garela, ez? Garela kapaz feminismotik alternatibak eta bagarela kapazak, ez? Oinarri ideologiko horietatik jendartea politizatzeko eta lortu genuen zaintzaren eztabaida maigainan jartzea eztabaidagai medioetan, politikan, baina baita be politika mikroan, ez? Familietan, lagunartean eta komunitatean bertan, ez? Bai ikusi dugu bai, beste valorazio bat bai bada, zaintzaren inguruko diskurtsoaren kaptazio bat eta feminismoaren kaptazio bat emondala, ez? Greba feministek suposatu ebien feminismoaren edapen oso handi bat eta hori oso positiboa izan da, baina beste alde batetik, ez? Indar politiko batzuk bai, alegindu dira diskurtso guzti horren horretatik beraien etekinak ataratzie EAJaren kasuan, baina baita be Nafarroako kasuan, ez? Nafar gobernuak egin nahi daben zaintzarako planteamentua eta guretzako planteamentu horrek dira hori gure diskurtsoaren kaptazioa, baina benetan ez dira materialki gure bizitzak hobetzeko planteamentuak finean ez direlako planteamentu batzuk zeintzuetan ez dan kentzen negozioa zaintzen erdigunetik, ez? Eta gure benetako borroka hori da momentu honetan instituzioetatik topatu dabielako irabazi asmorako espazio oso errentagarri bat eta dire zaintzak, ez? Eta dabiltza gure bizitzekin jolasten etengabe. Eta horretatik guk bai egiten dugu greba orokor feministaren aldarria ulertzen dugulako langilontzako dela tresna oso baliagarri bat ez gure aldarrikapenak eta gure aldarri horrek materializatzeko eta horrekin batera ikustarazteko ez dozkuela balizo eztabaida antzuak eta ez dozkuela balizo proposamen antzuak ere ez. Ekin hemen utzi behar dugu konexioa nahia, eskerrik asko, ondo segi eta zaindu. Zuei, eskerrik asko, agur. Tira, nahiak hainbat gako bota ditu orain, ez, elkarrizketan, eta agian ez, hasteko behintzat greba orokor horri begira hasiko dugu solasaldia. Nola iristen diozue horri? Nik ikusten dudana da, kriston aldea dagoela mugimendua pentsatzen duenetatik hori instituzioak botatzen dutenen aldean, ez? Osea, nola ikusten dugu hori mugimendu feminista hitz egiten duela borroka eguna, greba eguna, presio soziala, eta nola instituzioek botatzen dutena izan da jai eguna ospatuko dugula, martxoak 8, ez dakit nola esan, aldea ikusten dudala guztiz. Nik uste dute greba eguna izango dela potentea, azken finean aurrekoan nabaritu egin zala, kriston jarraipen bat egon zala, martxoak 8 batean egin zan greba eguna edo, eta nik uste dute ideia oso potentea dela, eta batez ere ikusten dela ze atzean gelditzen diren instituzioak hori olako arloetan.
Bai, ez, nik entzuten nion nahiari, ez, helburua da, edo desafioa ustute erabiltzen zuela da, greba hori sortzea, greba batzuetatik gatoz, greba horiek antolatu genitunean, gure helburua esan erakustea, ez, eta nire gogoratzen dut ondo zein izan zen leloa, ez, gu gelditzen bagara mundua gelditzen da, ez, greba horieko helburua zen ikustaraztea, ze puntura arte zaintza importantia zen, zaintza barik bizitza ez darai. Geotorri da pandemia bat, eta nik uste dut argi eta garbi ikusi dugula, ez? Feministok jadenik bagenekien eta ja salatzen ari ginen, ez? Zaintza gabe bizitza ez dela sostengatzen, baina pandemia bat etorri zen, eta orduan ikusti genuen zen importantea zen garbiketa, etxeko zaintza, umeak zaintzea, erosketak itea, eta orduan nik uste orain mugimendu feminista beste pausu politiko-teoriko bat mandu, ez? Orain ja ez da bakarrik erakustea zaintza behar deula, zaintza erdigunean dagoela, baizik eta zaintzarekin eta berako oso ondo esan duen gaur egun negozio bat dago, zaintza privatizatua dago, zaintza arrazializatua dago, zaintza normalean emakumengan modu pribatuan eta amorez erortzen den kontua badela, eta mugimendu feminista megainean jartzen duna da alternatiba, ez? Alternatiba bat, zaintza eredu publiko bat behar dugu, eta instituzioak hartu behar dute bere gain. Beraz, zurekin bat adoz horrekin, ez? Osea, momentuntan instituzioa jaia, eta oso ondo, eta badirudi danok berdintasunaren alde gaudela, baina berdintasuna ez da alde edo kontragon, baizik eta berdintasuna egin behar da, ez? Eta nola egiten da feminismoarekin, ez? Eta nik uste hori dela justuki mugimendu feminista mahai gainean jartzen duela. Martxoak sortzen, baina nik uste ia egunero, ez? Bai, ez da, gainera, greba bera ez, tresnatzat erabiltzearen hori ere aipatu izan du, izan ere, bueno, ez, zaintzari bueltat eman zaiola aldarri hori aurretiaz bat horrez, pandemia aipatu duzu, eta aurretik ere, ez da bai da maiganean egon izan da, baina, bueno, zuek ere esan duzu ez, nola instituziek horri ez dioten heldu, ez, alare ikusten gabiltz gaurko egunean bertan ere, badirela zarretxe batzuk greban, badirela garbiketa sektoreko hainbat langile greban. Bai, gainera hori instituzioak doaz alde batera eta mugimendua feminista beste aldean. Eta hori privatizazioa dela eta edo ez dela eta edo zenolako apostoa egiten dugu, nik uste dut batzutan instituzioak muga jartzen dituztela, ez? Lagundu beharrean mugak ipintzen dituzte edo gauza berriei ateak izten dietela, ez? Adibidez, elkartasun sarea hor bai zen zaintza bat komunitarioa sortu zala, ez? Auzokideen artean edo auzoka behintzat, eta instituzioek ez zuten behi honekin begiratzen baizik eta apur bat rezelo egon zala hasieran, ez? Eta hor nik uste dut ikusi zala nola jendea badagoela perrez zaintzeko eta nola da posible zaintza komunala egitea edo guztion arteko zer egin behar baldin bada. Zer da gertatzen dena, hainbat zerbitzu publikotan ikusten ari garena, ez? Gure eskubideak bihurtzen dutela negozio bat, eta horrekin akaboz. Horre helburua izango da beti etekinak ateratzea, eta hori lortzeko, azken finean lan baldintzak oso txarrak dira, dinot, horrekin batera datortzen gauzak. Eta gero, jakitea bebai, hori, batzutan pandemia ikusi dugula, izan da oso momentu gogorra, baina bebai lehentasunak ipini ditu mai gainean, berak esan duen moduan, ez? Ze garrantzitsua den osasungintza, ze garrantzitsua den zaintza, gure artean, ez da? Eta batzutan hori, arlo pribatuan gelditu den gauza bat, ez da bakarrik publikoa izatea, baizik eta guztion artean egin beharreko gauza bat izan beharko dela. Nik uste dut jende asko egon dela oso, ez dakit nola zen, gustora egoera honetan, alde batetik instituzioek zezuten bete behar lan hau etxeko emakumeek egiten zutelako, eta beste alde batetik gizarte zati bat egondalako zaintza lan hori egin gabe, jendea zuen espero bere eskuetan egotea, ez? Eta hori, lan baldintzetan hitz egiten dugunean, pandemia garaian emakume asko bizi izan zuten esklabu bezala. Etxean lan egiten dutenak, hor zeuden, iaia 24 ordu, jendea zaintzen, ez da? Nik uste dute honi buelta bat eman beharko digula, eta gainera, greba batekin, nik uste dute da tresna oso gogorraz, azken finean batzutan hitz egiten dugu grebari buruz, oso horreza izango balitzu moduan antolatzea, eta egitea, nik uste dut badala momentua hori, apostu bat egiteko. Bai, ez da, uste duzue instituzioak prest direla alako grebati erantzuteko?
tamalez nahiko pesimista naiz honekin zen, ez da bakarrikan momentura arte instituzioek ez dutela egiten bere lana, baizik eta instituzioek argi dakate zein da bere eredua. Eta bere eredua, eta ez bakarrik zaintzan, osasunan ikusi dugu, hezkuntzan ikusi dugu, momentu honetan gobernatzen duten alderdiek privatizazioaren alde daude. Emakumeen esklabutzaren alde. Badakit hau oso hitz gordinak direla, baina errealak dira, ez? Eta ikusi dezakegu adibidez, erresidentzien negozioan, erresidentzia guztiak privatizatuta daude. Gainera, normalean zaintzako soldatak miserableak izaten dira, ez? Behin pandemia bukatuta, zenbat erresidentzietan konbenioa etzegon sinatuta. Ez da bakarrikan modu informalean eta intimoan egiten dugu zaintzan, baizik eta inkluso formalizatua dagoen zaintza hori esklabutza. Esklabutza da, ez? Orduan, nigo goratzen dut oso ondo pandemia hasi zenean, gogoratzen dut hezkuntzako sailburuak egin zula prentzaurreko bat, eta prentzaurreko horretan bertan bera geratzen zirela klaseak iragarri zuen. Eta bueno, nik uste dut hortze, kazetari feminista bat egongo zala, eta galdetu zion. Eta orduan, nork zainduko ditu umeak, edo zer gertatuko da umeekin. Eta nik uste dut berak esula bere buruari galdera hori egin. Eta orduan, momentu horretan, bere erantzuna izan zen, txikoak, aiton amonak, sikera zuten egin, justo nahiak esaten zuena, zaintza eskubide bat dala, eta eskubideak ezin dira privatizatu. Eskubideak bermatu egin behar dira. Beraz, bai, nik uste dut danok zaindu behar degula, baina beti, eta oso modu komunitarioan, eta bat nator zurekin ez, banandu behar ditugula zaintza, baina zaintza bermatuta egon behar da. Eta berme hori instituziotik etorri behar da. Eta publikotasunatik etorri behar da. Eta hori, bai, batzuk egongo gara zaintzeko, baina bestatzuk ez dira egongo zaintzeko. Eta orduan beharko dira, ez? Zaintza obligatorioa izan behar da. Eta rotatiboa, ez? Danok zaindu behar dugu, danok zainduak izateko. Gainera zuk aipatu duzuna, ez? Eredua, zenolako eredua den. Zaintza barruan nik sartuko nituzke bai zaintzaileak, baina baita zaintzen direnak, ez? Azken finean, zenolako zaintza egin dezakezu, baldin badekozu minutu oso gutxi egoteko pertsona horrekin, tresna gutxi, ez dakit nola esan, oso hotza da batzuetan, erresidentziako langilek aspalditik daramatzate esaten denbora behar dutela, denbora izateko pertsonak haiek eta tratatzeko pertsona moduan zaintzen dituztenak. Orduan, nik hori oso gogorra ikusten dut. Eta zuk aipatutakoa, hitzarmenak non daude, ez? Etxeko garbitzaileen hitzarmena, erresidentzian lan egiten duten hitzarmena. Eta hori instituzioen eskuetan egon behar da, edo behintzat haiek kontrolatuta eduki behar dute, ea jende guztia lan baldintza onak dituztela, eta hori ere ez da egiten. Horregatik hemen komentatu genuen hori, aterazenean mendia esanen hori batzoak 8 izango zala jaieguna, eginen horretaz nork eta berak, soldata arrakalari buruz hitz egin beharrean, honetaz hitz egiten du. Hainbat esparru feminizatuak daudenak eta migranteak sortutakoak eta holan, horri buelta eman beharrean edo hor neurri zehatzak argitaratu beharrean edo bota beharrean, egin zuen izan zen proposamen hori ikusten dugula ez dela lehentasuna inorentzako, ez? Eta nirik eskatzen nau batez ere hori, ze jarrera aukiko duten instituzioek, ze zuk aipatu duzun moduan haiek privatizazioaren alde daude, eta gero eta gehiago. Eta ez badugu fronte komun bat egiten, aurrera joango da, zungintzan ikusten ari gara zelan ibilbide bat hartu dutela, eta oso zaila izango da gelditzeko. Eta horrekin arira, bihar berriro egongo gara osasun zentroetan konzentratuta eskatzeko osasungintza publikoa eta duina, eta nik uste dut bebai, gauza bera egin beharko genuke guztiok batera aldarrikotzeko bebai zaintza duina eta publikoa izan beharko dela, eta ez gelditzea betiko eskuetan. Eta gero berak aipatu duen bebai, hori, erregularizazioarena, ez? Zenbat emakume migranteak daudela lan egiten esklabu bezala, batzutan erasoak pairatzen,
beldurragatik, mehatzatuta daude beti, ea kanporatuak izango direla, edo, nik uste dut hau gai transversala dala, eta erantzuna izan behar da, bai transversala. Bai, eta justo zuriuk esan duzun kontu bati harira, fronte komunaren ideia esan duzu. Nik uste dut adibidez osasungintzan argiago ikusten dugula fronte komunea, baina zaintzaren inguruko fronte komun horretan, hemen daukagu ere, esango dut oso gordinen beste arerio bat, eta da gizonak. Gizonak ez daude prest, zaintzera, eta hau esan behar da. Eta gainera, eta hau ikerketa batzuk erakusten dute, zaintzen dutenean gozotasuna, edo gozoak diren zaintzalanak hartzen dituzte. Alegia, umeak eramaten dituzte parkera. Hori zaintza egitea da, baina nor galdatzen dio pardela aitonari edo amonari. Eta hau ere, erakusten digu, zaintza bera badaukala sexualizazio bat. Eta zaintza ere modu desgregatuan egiten dala. Horregatik nesaten ulen, izan behar da derrigorrezkoa eta rotatiboa. Sino oso perversoa izan daiteke. Nik alboari izaten ditut batzutan, gizon batzuk zaiten dutela, eta momentu hortan padrazoak bihurtzen dira, edo ematen die, ez potere simboliko bat, Eta zuk ikusten duzu, zure alboan emakume, nik ikusten dut nire alboan emakume asko beti izugarrizko karga mentala dakatela zaintzarekin, andereñoarekin dutan geratu behar naiz, amonari ez dakizet, mila gauza burun, hori ere zaintza da, Guzti hori antolatzea burun, eta dena aurrera doala ikustea, hori zaintza antolatzea da, Ez bakarrik umea parkera eramatea, puzzle bat egitea berarekin, edo ipuina irakurtzea. Hori ere oso ondo dago, Baina bain ikuste erakutsi behar degula, zaintza ez dela romantikoa, zaintza beti ez dela politxa, eta zaintza ere saia dela, baina egin behar dela, zeren aitonari pardela ez badio gualdatzen, giza kontrako eskubide bat egiten diogu gizon, kazunta horri, orduan horretaz hitz egin behar dugu, eta nik uste lasaitasun oso hitz egin behar degula, eta horregatik esan behar degula, sistema publiko bat merezi dugu, eta denon implikazioa, eta nik honetan naiz pesimistagoa osasun mugimendu, osakidatzaren aldeko mugimendu bat, baina zen bai uste izugarrizko resistentzia maskulino eta patriarkalak topatuko ditugula. Tamalez, borroka ingo dugu, zen daramagu borrokatzen bizitza osoa, baina baukatzen zazioa eta nahiak oso ondo esaten zunez gaur egun zaintza privilegio bat da. Eta privilegioi gizonen esku dago. Tamalez. Horrekin arira, pentsatzen dut, ze askotan gertatzen da, batez ere, pentsionisten mugimenduan ikusten da, nola kriston aldarrikapenak egiten dituzte, mobilizazioak, baina jende gaztea ez doa, edo ez goaz. Zergatik ez dugula ikusten gure burua olakoen beharretan, ez dakit azaltzen nahi nahi zen, orain zaintzarloan, eta antzeko zerbait gertatzen dena, ez duzu zure burua ikusten, pasatuko direla 30 urte, eta zuk zaintza behar izango duzula, ez? Orduan, ez dugu ikusten gure burua usuario moduan, ez Osakidetzan gertatzen den bezala, ze guztio deko adibide bat, guztio jartzen gara gaixorik, beti, ez dakit nola esan errezagoa da empatizatzea edo zuk ikusten duzu zure eskubidea izango baritzen moduan, baina zaintzarloan, oraindik ez dugunok behar hori, ez dugu ikusten igual hain garrantzitsua edo ez dugu empatizatzen hainbeste, baina guztiok zahartzarora helduko gara, guztiok zaintza behar izango dugu, ez? Eta nik uste dut guztiok parte sentitu beharko garela, nik uste dut hortik sartuko ditugula gizonak, esan ezen, zuk badakizu momentu batean edo bestean, behar izango duzula. Eta zen nolako zaintza nahi duzun. Goazen aldarrikatzea lan baldintza honak, ez dakit nola esan, ez? Hortik abiatuta. Eta gero zuk aipatutarekin errez ikusten dut, zuk esan duzuna, ez? Bai, eske garbiketa erdibana egiten dugu. Ja, baina zu, edo etxeko gauzak erdibana egiten dugu. Nik esuk aldatzen dut, ja, baina komunak nork garbitzen ditu. Hor, adibide oso... Esperientzia nork hartzen du zaintzeko, ez? Eta formala da, ez? Normalean emakumeak dira esperientzia hartzen dutenak umeak zaintzeko, oroar, edo redukzioak, ez? Hori esan nahi digu eredua guztiz patriarkala dela horredik. Eta batzutan, haiek esaten dutena da egiteko prest daudela, baina sarduratzeko prest. Zu komentatu duzuna oso garrantzitsua da. Osa, ama, normalean, emakumeak dekogu buruan,
dana, espektro guztia, egin beharrekoak, ez beharrekoak, ezak zer, eta gero batzutan, nago orokortzen eta maitasun osoz, eta badauzu gizonek egiten dituztela gauza. Nik eramango dut hau, nik egingo dut hau, nik joango naiz ez dakin nora, baina ez dira arduratzen, egiten dituzte gauzak, ez? Eta beti dago emakume bat daukala buruan, espektro guztia, eta joaten da bideratzen. Horregatik nik batzuta flipatzen dut, nola ez dauden emakume gehiago lider moduan, orokorrean, perspektiba asko zabalagoa daukate, ez? Kokatzeko gauzak eta gero bideratzeko lanak. Poterea patriarkala ere delako, ez? Bai, ezen galdera. Bai, guzti retorikoa. Bai, ez da, bada interesgarria, ez? Talako greba orokor bat prestatzera bidean, atzerritartasunaren legea, ez baian sartzea, eta alako gai batekin, ez? Afera honetan kalera ateratzea. Bai, ezinbestekoa, ez? Arrazismoa oroar badakagu eta zaintza ez, generoa badu, zaintza are gehiago jatorria du, ez? Esklabutza bezala edo erregimen esklabutza bezala bat ulertzen da, eta normalean migranteak izanen dira. Orduan nik uste dut ezinbestekoa da irakurketa hori antirrazista izatea, ez? Eta zergatik eskatu behar da atzerritar legearen kontra egitea, atzerritar legea bera dela, esklabutza sistema guzti hori sostengatzen duena, ez? Ez da normala da pertsona bat migratzen duenean eskubidea galtzea. Ez, herritartasunaren eskubidea galtzea, beraz migratzea, eta beti esaten doz, migratzea eskubide bat da. Orduan, eskubide hori gauzatzen dezun bitartean, beste eskubide batzu galtzea, izugarrizko diskriminazio bat da, ez? Eta nik uste dut feminismoak horren ardurare hartu behar duela, ez? Gizan aldeko mugimendua denean, gizan aldeko eskubideak bermatu behar ditu edo aldarrikatu behar ditu, ez? Eta orduan nik uste zentzu horretan, hori feminismo estxuri baten aldeko apostua egin behar du eta egiten ari da Euskal Herriko mugimendu feministak. Guztiz ados. Nik uste dut eta gainera, hor ikusten da nola, ez dakit, feminismoa oso zabala dela eta oso transversala dela, eta batzutan mugatzen dugu kutsa batean, eta hori oso arriskutsua da. Nik uste dut batzuk hitz egiten duzte bebai ekofeminismoari buruz, ez dakit nola esan, da askoz transversalagoa, eta batzutan da, askotan esaten dugula, emakumeen arloa, edo el área de la mujer, edo ez dakit zer, benetan, ez dakit nola esan, nik uste dut eta gauza askoz transversalagoa, eta gainera, hori, hainbeste borroka aurrera ematen dituena. Azken finean, hor dauz feministak bebai, hori, pentsionisten mugimendua, aldarrikatzen beraien eskubideak eta emakumeen eskubideak. Hor dauz feministak, ez dakit, ekologismoen mugimendua, aldarrikatzen, ez dakit nola esan da, askoz transversalagoa, baina batzutan nik uste dut gizarteok ikusten dugu como gauza bat aparte dela, ez? Hor dauz feministak, hor dauz ez dakit nor, eta gero betiko kontua, ez? Oso gutxitan hitz egiten dela honetaz, bakarrik tokatzen denean, azaroren 25ean eta martxoak 8ean. Azken finean, da momentua olako gauzak ateratzeko. Zergatik orain planteatu da legea, zergatik hauz presaka legea ateratzeko, hauteskundeak direla eta noski, baina baita ere da momentu oso polita ateratzeko argazkia, ez? Zai oso polita geratu argazkia. La ere, honetaz tingo dugu seguro. Bai, helburua. Bai, ez, baina hori, nik uste mugimendu feministako ondo jarri dula interseksionalitatearen teoria, ez, alegia, opresio guztiak dialogo batean egon behar direla, ez? Ez daudela lehen mailako eta bigarren mailako opresioak opresioak dira, ez? Eta diskriminazioak dira. Orduan, zuk ezin dezu diskriminazio baten alde borrokatu beste bat eskutatzen, ez? Eta hori da justuki, nik uste integraltasun hori, ez? Hori da justuki interseksionalidadea. Ez da gauza bera izatea emakumea heterosexuala klase ertainekoa, edo izatea emakume lesbiana, prostituta eta beltza. Eta hori kontuan izan behar dugu, ez? Eta beti buruan izan behar dugu hori, eta emakume guztiontzako
politikak eta alternatibak mahai gainean ipini. Batez ere diskriminatuak dauden emakume horiek, ez? Sino, klaro, egingo deguna da, justuki Espainian egin dena, ez? Parekaotasun legea, ez? Eta itxingo dugu emakumeen presarien inguruan, eta ez importantian dan, ez? Konsejo asesoretan emakumeak egotea, eta aldi berean, ez? Esklautzan ditugu beste emakume batzuk. Orduan, norentzako nahi ditugu politikak egin. Hori da nik uste mugimendu feministak oso ondo egin duen galdera bat, ez? Gero helduko diogu honi, orain baina jarraituko dugu beste konexio batekin, izan ere Maitena Larrañaga Satse sindikatuko bozera maila dugu kameraren beste aldean, ez? Gaur martxoaren 8 bueltan ere, ekarpena mahai gaineratzeko, kaixo? Kaixo, egunon. Egunon, Maitena, tira, konta iguzu, ez? Asteko agian Satse sindikatua bera nola iristen da martxoaren 8-ra, ez? Aldarrikapen edo mezu duzue gaurkoan zabaltzeko? Bueno, guk dugun lanbidea guztiz feminizatuta dagoen lanbide bat da, zainketekin lotuta dauna, eta emakumeak zainketekin lotuta daudenez, guk pentsatzen dugu alde batetikan ez dagoela nahiko errekonozimendu gure lanbideari, ez gure prestakuntza eta kualifikazioa ez dela ondo errekonozitzen. Gu ezagutza propioa duen lanbide bat gara, eta horren arira ez gaude bakarrika zainketetan. Gaude ere kudeatzaile postuetan, gaude investigatzaile postuetan, gaude ere irakaskuntzan, eta bigarrengo aldarrikapen bat bezala zainketen sistema eraldatzea beharrezkoa den gizarte honetan, eta zainketak erdigunean jartzea beharrezkoa den gizarte honetan, erizainok gara zainketen liderrak, zainketen profesionalak. Orduan, pentsatzen duguna da, estereotipo batzuk edukitzea erizainetaz, ez digutela bat ere favorerik egiten, ez erizainen lanbideari eta ez da gizartea bere osotasunean ere. Ez da, gainera orain estereotipoak aipatu dituzula, orain gutxi inkesta bat egin duzu ez, erizainen artean, datu deigarri batzuekin ez, baduzu aipatzerik zeintzuk diren? Bueno, laburbildu egia da, inkesta egin genuen, eta ikusi dana da, oraindik gizarteak estereotipo oso argiak dituela erizainengan. Alde batetikan estereotipo sexistak egongo lirateke, erizain sexy bat bezala ikusten diren estereotipo guztiz, errealitatik guztiz aldendurik daudenak, eta beste alde batetikan erizaina gizonezko baten, normalean mediku baten, baitan lan egiten duen profesionala izango balitz bezala ere estereotipori ere sortzen da gizartean. Orduan, gaur egun dakigunarekin, imaginatu dezakegu erizaina sexy irudi horrekin adibidez zainketa unitate batean, kablez edo makinaz betetako unitate batean, edo onkologiako planta batean dagoen erizain sexy baten irudiarekin pentsatu dezakegu egon daitekela, edo osasun mentaleko zerbitzu batean, edo nik usten dut ez, horrela pentsatzen hasten baldin bagea gizarteak ezinezkoa da imaginatzea erizainak horrelako estereotipo sexistekin. Eta gainera guri Satxetikan esan nahi dut ez digula bat ere laguntzen estereotipo hauek eukitzea gizarteak zen genero arrakalean eta kristalesko sabaian oztopoak jartzen dizkigute. Bai, ez da, egoera bere horretan ez da bat ere xamurra ez, da oraindik ere alakoak gehituta bidea saiago egiten da ez, nola egin honi aurre? Beno, hau denon guztien artean egiteko lan bat da, hau aspalditik dator, zeren berriro diotsut zainketak emakumeekin oso lotuta daude, eta emakumeak eta erizaintza lanbidea emakumearekin. Beraz, aurrenengo gauza jarri berduguna da zainketak erdigunean. Beharrezkoa den garrantzia eta indarra eman zainketei, eta orduan gure erizaintza lanbidea bizibilizatzea ere oso garrantzitsua izango litzateke. Ez bakarrikan zainketen profesionalak garen bezala, berez gure imagin erreal bat zabalduz. Lehen esan dudan bezala, guk ezagutza propioa dugun lanbide bat gara, eta horrela nahi dugu ikustea. Bestalde ere, komunikazio medioei ere deialdi bat egingo nieke, denon artean pixka bat erizaintzaren inguruan imagin sexy hau, edo medikuaren baitan lan egiten dugun imagen
errealitatetik kanpo dagoen imagina honekin bukatzeko. Honekin Maitena hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker ez, gako hauek, mahai gainean jartzearren ondo izan eta hurrengora arte. Mila esker. Tira ez, Maitenak aipatu du, karo, helen aritu gara ez zaintza sistemaren, errotiko hainbat kontu ez, baina gainera, karo, honi gehitu egin behar zaio, ez, emakumeak bere hortan pairatu behar duen eraso sexista handan guzti hori. Bai, nik lehen aipatu duan izan da hori, batez ere, klaro, osasun pribatuetan eta igual osasun gintzan gertatzen dira, baina batez ere arlo pribatuan gertatzen direnak, ez? Pertsona bat joaten denean zure etzera, zuzaintzera edo zure etzea garbitzera, hor bakarri dago eta erasotzeko oso erreza da, ez, bera erasotzea, eta nik uste dut hori bebai da bere bizitza arriskuan jartzea. Gauza bat bera esan duena oso garrantzitsua ikusten dudana da, zergatik pentsatzen dugu emakumeok jaio garela zaintzeko, eta zaintzeko eta zain, ea zergatik dakigun zaintzea, ez? Nik uste dut formakuntza oso beharrezkoa dela. Erizainak daukate formakuntza bat, ikasketa batzuk, jendea zaintzeko, ez? Ze batzutan mugitzeko paziente bat, egiten bali mozu azkenean mina hartuko zuzeuk. Ez dakit nola esan, da lan bat, eta aldarrikatu behar da lan moduan. Horregatik profesionaltasun hori, bebai, aldarrikatu egin beharko dela. Eta gero, beste aldetik hori, estereotipoak direlata edo ez direlata, askotan hitz egiten dugu pedagogia falta bat dagoela, atzean. Zaintzak aldarrikatzeko, nik bai ikusten dut hori hezkuntza arloan, instituzioak egin beharko dute beraien partea, gizarteok gure parte, eta bebai hezkuntzan gaudenok bebai gure parte egin beharko dugu. Eta askotan ikusten dugu nola liburuetan agertzen diren irudiak aldatu edo aldatzen joan direla, ez? Baina adibidez nik uste dut oso argi gelditzen dela mozorro denda batera joaten baldin bazara. Hor, estereotipoak dira, orain dela, zer, 40 urtekoak? Erizainaren mozorroa, batez ere baldin badauz bideratuta neska ume emakumeentzako, danak dira, sexiak ez urrengoa esango nukenik, ez? Eta baita batzutan flipantea da, eta nik hau ikasleekin egin dut, zelan mozorro sexi hori, batzutan jartzen du, de 2 a 4 años, eta zuk esaten duzu. Ikusten duzu ume moko bat holan jantzita, zenolako sexualizazioa egiten den, ez? Eta ikusi, justo adibide izan zen erizainarena. Nabil, nire buruan ikusten zenolako morzorroa, irudikatzen duen erizainaren jantzia, ez? Eta igual instituzio publikoetan ez da nabaritzen, baina Nafarroan, eta batez ere Nafarroko ospital pribatuetan, nola doazen jantzita ikusteko modukoa da. Batzuk baita kofia eramaten dute. Ez dakit nola esan. Gaur egun, ez nago hitz egiten... Badiru dela gauzatzuk superatu edo superatzen da bintzara, baina gero egunerokotasunan, emakume baten bizitzan superatutako gauza gutxi badira, ez, gizarte mailan. Bai, ez berak esaten zuen, erizainak gara zaintzen dugunak, baina gure imaginarioan medikoa ez da zaintzen duena, baizik eta bizitza salbatzen duena. Alegia, emakumeak ez edo feminizatuta dagoen sektore hori da zaintzen duena, nik ez dakit analizis bat egitea zaintzea, edo dan praktika medikoa, ez? Analizi bat ateratzea, da praktika medikoa, ez da zaintza. Baina gure irudia da goxotasunaren irudia, zergatik emakumeak direlako, ez? Zer moduz dauden galdetzen digutenak, medikoak ere aldute galdetu zer mod humanoak izan alda ere, ez? Baina badaukagu ideia bat jerarkia medikoarena, alegia medikoa gizona normalean da jakintza duena, gizona bada, porque geho entzun behar ditugu ere emakume medikoen istorioak, ez? Eta normalean erizaina da, hori, goxoa dana, hemen dagoena, berako zondo azaldu duen bexalaz ez, medikoaren abseso bat dana, ez? Medikuntzaz gutxi dakiena, ez? Eta batzutan, ez? Lehen arretan dauden horiek, eta askotan asko dakite, ez? Sexualizazio prozesu bat dagoelako, eta jerarkizia klasista baten prozesu bat dalako, ez? Eta, bueno, nik uste dut eurek egiten duten lana salatzen, ezinbestekoa dela, edo zein esparruan, ez? Emakumeak egiten ditugun lanak beti desbalorazitzen da, eta nik beti jatzen dut adibide berdina
zen oso saguratzua dut zait, eta da sukaldaritzarena, ez? Sukaldaritza beti historikoki etxeetan egiten dan, ez? Putxerotan egiten dan hori izan da, normalean amonak, amak, guk egiten duguna, baina bain gizon bat ukitzen duenean, ez, baskulinalizanteak sortzen da. Ez, ni beti jartzen dut adibide hori, ez? Orduan, ez da zerk egiten dugun, baizik eta nork egiten duen. Ez? Eta emakumeak egiten dugunean, balorea galtzen du. Eta horri deitzen zaio violentzia simbolikoa, ez? Eta gure bizitzaz, violentzia simbolikoaz gurutzatuta dago, ez? Kasetaria aurkezten duenean programa bat, goxoa da, baina gizona da jakitzen duena politikaz, ez? Eta horrela da gure bizitza guztia. Andereñoak dira goxoak, gizonak irakasleak, ez? Orduan, dana da horrela beti, ez? Eta oso nekagarria da, ez? Eta orain joango gara momentu batez atzoko Espainiako Kongresuko saiora, ez? Izan ere, justo emakumeon eskubide ez, eta horrekin lotutako legeak eta eztabaidak izan ziren pisutsuenak, eta hor beste parekietasuna, ez? Esparru publiko, zein pribatuetan sustatzeko legea martxan, ez? Jarri gura dute, behintzat ez, aurre proiektua onartu egin dute, badaukagu bideo bat horri heltzeko eta eztabaidatuko dugu. Con este anteproyecto de ley pasamos de las recomendaciones, los principios, las buenas prácticas que estaban vigentes hasta ahora a establecer obligaciones que permitan alcanzar y consolidar una igualdad de género efectiva en los ámbitos de decisión política y económica. Paritatea edo berdintasuna egotea bai politikan, bai enpresagintzan eta sektore guztietan oso garrantzitsua da, ez? Eta Euskal Herrian egia da zuzendaritzaren 40% bakarrik emakumeak direla, ez? Eta askotan enpresa horiek emakumeak jartzen dituzte euren irudia garbitzeko, ez? Edo era feminista batean asaltzeko, baina azkenean agintzen dituztenak gizonak dira, ez? Eta hori bebai aldatu beharko litzateke eta bai sektore guztietan, ez bakarrik enpresagintza munduan. Tira, ez hor zehaztu dute enpresa mota, eta zehaztapen horren barruan nahi dena da, edo zuhortuko dena da, 40% emakumezkoa izan behar dela, erabaki esparruetan, ez? Nola iristen diozu honi? Nik edukitan sartu baino lehen, bai, oso saguratzua iruditu zait nork aurkeztun duen legea. Eta horiek esan dira PSOEko ministroak. Bertan ez zegoen berdintasun ministroa, bertan ez zegoen Irene Montero, orduan hau ere erakusten digu koalizio gobernuaren egoera zein da, eta berdintasun ministerioak zenolako politiken alde dagoena, emakume guztien politiken alde, eta gero PSOEk noren alde dagoen, hau puntu hau izan da, nik uste Maialen Ferreira oso ondo azaldu duela, naiz eta erantzukizun esparrutan egon, edo erantzukizun paperak iduki, normalean klabea da nor dakan poterea. Eta tamalez, poterea gizonak dute. Zeren erabaki asko esparru informaletan hartzen dira, ez? Lanosteko kaina hoietan, normalean hoietan ez gaude emakumeak zen afaria prestatzen gabiltza umentzako edo gurasoentzako edo delakoentzako, ez? Orduan, bai, oso ondo, oso politxa da, irudia oso guai geratzen zaigu, argazkia oso parekoa da, baina estrukturalki aldaketarik ez dago, ez? Eta dagoenean, eta nik hau beti esaten dut, ez? Emakume bat, potere bat eskuratzen duenean, prestatu behar da, zen datorrena biziki bortitza da, ez? Normalean emakumeak poterea eskuratzen dutenean, izugarrizko efektua dauka. Eta ari naiz pentsatzen ari dez Nueva Zelandako ministra edo Eskoziako ministrak, ez? Lehen mailara llegatu ziren eta zer egin dute? Dimititu. Zergatik? Ezinezkoa egiten ziarako pairatzen zuten presioa eta pairatzen zuten matxismoa. Beraz, bai, poterera llegatu gaitezke, baina galdera da nola llegatzen gara eta zenbat mantentzen gara bertan. Eta hori erakusten digu, oraindik potere biziki maskulinizatua dagoela, eta resistentzia patriarkalak daudela. Nik zuk lehen aipatu duzunaren arira, esan duzuna, emakumeak ez egotea enpresetako juntan edo, da ondorio bat.
zauz aldatzen ondorioa, eta ez edukina. Orduan, aldatu behar dana da sistema patriarkala, ez kopuruak edo unekoak. Eta hori aldatzea nik uste dut beldurra ematen digula, edo ematen dietela, ematen diela ze oso zaila da. Nik uste dut askotan, bai, esan dugula, ekologismoari hitz egiten dugunean, nola ja ez duela funtzionatzen kontsumoa jeistea, bezik eta sistema bera aldatu behar dela. Eta kasu honetan nik uste dut gauza beraz hitz egiten ari garela, ez? Osea, ez da zertarako bali ondorioak aldatzea, eta are gutxiago zigorrekin eta isunekin eta holan, ez badugu behan dagoena aldatzen. Eta badirudi, presioak direla eta bai oligopolioak daudela eta patriarkadoa dagoela eta ez gaudela ez garela ausartzen sistema horri buelta emateko eta amaitzeko. Bai ez, izan ere, eta biok aipatu dituzuenaren arira, Euskal Herrian esaterako ez, badira derrigorrezkoak berdintasun planak ere hainbat enpresetan, ez direnak betetzen eta ez dago zigorrik, baizik eta agian ez diru laguntzak ematen jarraitzen zaizki enpresa horiei. Bai, eta formakuntza falta asko falta da nik uste, eta Maialen oso ondo esaten zunez, garbitzeko politika bada batzutan, ez? Emakumeak sartzen dira, baina zegoeretan gaude, zenbat emakume eraso sexistak pairatzen dituzte lanean, eraso edo jasarpen sexualak, orduan zuk esatezuna ez da integrala. Zuritzeko neurria bada, egia da, importantia dela, ez? Lista kremailerak eta horrelako neurriak ere importantiak dira, porque egoera oso zaila da, baina imaginatu, sikiera olako neurririk ez genuela izango, ez ginenen inongo lekuetan egongo, ez? Eta bai nik uste oso importantia dela, bai esaten dugu, patriarkatua da, baina ere nik uste momentu honetan kontraofensiba patriarkala batean gaudela, ez? Oso momentu berezituan gaude. Atzo Mireia Beik, Kupeko diputatuak erakusten zuen kongresuan jaso zuela sobre bat, eta sobre horretan fetoko muñekito bat bezala jaso zuela, sinatuta. Eta ez da zer ez pasau? Ez da zer ez pasau? Ez dugu gelditu eta esan, oie, hau eraso, izugarrizko eraso bat da, politika bati, ez, horrelako gauza bat bidaltzie. Normaltasunez ari gara hartzen kontraofensiba patriarkala, ultraeskuinatik datorren kontraofensiba patriarkala. Eta niri hau asko larritzen dago, Zen urteak eman dugu, nik uste dute mugimendu feminista lortu duela autoridade politiko oso altua, incidentzia kapazitate oso altua, bere momentuan, grebak antolatu genuenean ikuste du beldurra sortu geniela, eta orain isildu behar gaituzte. Ez? Eta hau da, orain pairatzen ari garena, gaur egun feminista izatea, ez da erreza. Gainera nik uste duzuk esaten zuna, bideo honetik goaz, zergatik kontrafesioa bat jasotzen ari garelako. Lehen, igual oso eroso zeuden, orain ez. Eta orduan orain, zergatik esaten dutela hori ez guztiak. Seinalatuta ikusten dutela bereien buruak, ez? En plan, orduan, seinalatuta ikusten dut, eta nik orduan ateratzen ez izaten nik ez. Osea, besteak nik ez. Not all men, ez? Hori da, not all men, eske. Osea, hori alde batetik eta gero beste aldetik, orain eskuina boterea instituzioetara heltzen ari denez, impunitate hori ikusten ari gara. Eta badauz gauza batzuk lehen onartzen ez zirena, eta orain onartzen dira, edo ez dira hartzen. Bai, orain dela, hilabete bat, abortuaren aldeko eztabaidan, esken igoatzen den lagun batekin hitz egiten, feminista klasika horietako bat esaten duguna, ari ginen, orain dela 40 urteko diskurtso berdinak berreskuratzen. Atxera pauzoak ematen ari gara. Naiz eta feministok erresistitzen ari garan, patriarkatua, zen, hau azaldu behar da, sistema patriarkala dauka oso, ezakin dola esan, ez da jerarkikoa, dauka adaptazio kapazitatea. Ez da sistema gogorra. Orduan, ze goeran gauden, ze violentzia daukagun, ze erantzun kapazitatea daukagun, orduan patriarkatua hortara moldatuko da, ez? Leno, emakumei jotzen gintuzten. Oain, normaltasunez esatea, zure emakumea jotzen dezula, jipoitzen dezula, ez da normala, gaizki ikusita dago. Baina gizonen WhatsAppean, ze gauzak esaten diren, hori ondo ikusita dago. Orduan, doa aldatzen formula, doa aldatzen diskurtza, doa aldatzen teknika, baina violentzia berdina da. Horregatik esaten dugu,
oso bortitza da patriarkatu eta sistema oso ondo montatuta dago. Beraz, horri heltzea, horri apurtzea, nik uste oso zaila dela eta gizarteko implikazio osoa behar duela. Eta nik honekin hau oso tematia naiz, konfrontazio ideologikoa. Hau ez dugu piruletekin egingo, hau konfrontazioarekin egingo dugu. Eta konfrontazioa oso bortitza izaten da. Zen botere aldaketa bat exigitzen ari gara, ez? Guztia, eta nahiago zondo esaten zuen, ez? Guztia irauli nahi dugu. Eta askok ez dute iraulketa hori nahi. Honekin esaten dut hemen utzi behar dugula sola saldia, ez? Izango dugu konfrontaziorako hurrengo botea, ez? Greba egun hori iristen denean, eskerrik asko, bioi gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu. Zure txaientzako asigarratza, gau ez argitzen duena, nahi zenuen ura izango zera, hiru aldiz biurriago, egandoan ukabila, ta solik zuk kontinenteak astiru. Kaixo, Berde Prato naiz, eta Zu atrapatu arteren bertsioa aurkezten dizuet, originala kortaturena da, eta nik bertsio bat egin dut, Maria Muriedasek bideoklipa egin du eta oraintxe ikusiko duzue. Eskerrik asko, eta espero dut bizi musika programa askotan ikustea.